Erabakiko da Frantziako udal hauteskundeen azken emaitza. Herritarrek lehen itzuliko emaitzei erantzuteko txanda dute eta iparraldean Nerea Olaso parte hartzea aurreko astekoa baino txikiagoa da oraingoz. Bai, hori da, eguardian ezagutu ditugun datuen arabera, parte hartzea Pirineo Atlantikoetan 19,7 izan da, joan den igandean ordu berean ordea 25 izan zen. Egia da, hautesleku honetan esaterako goiz osoan zehar jende gutxi ikusi dugula, eta hemen esan digutenaren arabera ordu aldaketak eragina izan dezake, horregatik arratsaldean jende gehiago etortzea espero dutela. Esan digute, izan ere leia estuak espero dira, norgehiagoka nagusiak Beaben, Baionan, Angelun eta Biarritzen, Lapurdiko kostaldeko herrietan oroar 2 hautagai ditugu aurrez aurre eta lehen itzuliko emaitzak kontutan hartuta aldaketak espero dira tartean hemen Hendaian. Abstentzio handia joan den astean, are handiagoa gaur eraginik izanen ote du emaitzetan. On verá. Pienso que puede haber un cambio. Eta euskeran aldetik ere bai uste dut aldaketa izanen dela eta... Ni uste bai. Ni uste dut pasako dela. Ni nahi dutena, Hendaiako uste dut importante dela gaurko botazioa. Hendaian 6.000 biztanle pasa daude eta 2 aukera. Hemos hecho una buena alianza con los abertzales, han fallado los comunistas, que son aliados de siempre. Sozialistak irekiak baldin badira Euskal Herriari eta Euskal Herriari dagozkion gaiei buruz irekiak baldin badira, gu prest gira ezkerrean aliantzak egiteko. Ikastola eta lurralde elkargoaren proiektuetan edo bake prozesuari buruz sozialistak eta abertzaleek dituzten desberdintasunak azpimarratzen ditu hautagai zentristak. Egan egin nuen, ikusiko zuen hauteskundeko, ikusiko zuen nola zer pasatuko den eta ikusten dut. Abstentzioa beraz alde batetik, eta eguneko bigarren galdera da jakitea ezker abertzaleak eta alderdi sozialistak aste honetan lortu dituzten aliantzak nolako emaitzak izanen dituzten Hendaian, Aetzen, Ziburun edo Urruñan, gainera hemen eskuina zatitua da eta beraz jokoa zabalik dago. Baina eskuindar gehienek bat egin dezakete oraingo alkatearekin aldaketarik izan ez dadin 9.000 biztanle dituen herri honetan.